Martxan da ongietorri eta gurasoak berbetan egitasmoan ikasturtea. Familia giroa euskalduntzea, euskarara eta euskal kulturara hurbiltzea eta euskaran eta bertoko ohituretan murgiltzea dira besteak beste eta kitxok antolatzen dituen bi programa hauen helburuak. Horretarako, astero hitz eta esaldi errazak ikasteko antolatzen diren saio praktikoez gain, hainbat ekintza egiten dira urtean zehar familian. Horien artean daude Euskal Herria ezagutzeko egiten ditugun irteerak. Hartu ondo, Musa? Gero hartuko ditugula. Joan den zapatuan esaterako, Ezkion izan zirenen bat familia eta bertako Igartu Beiti baserrian sagardoa nola egiten den ikusi eta ikasi zuten. Urte osoan eman daiteke izena eta doakoak dira biak. Informazio gehiago nahi izan ezkero, deitu edo pasa zaitezte eta kitxotik. Aprobatu, a ber.